adinean oinarritutako diskriminazio mota bat da. Naiz eta adinkeria edozein adin talderengana zuzendu daitekeen diskriminazio mota bat izan, adinekoen ganako diskriminazioan zentratuko naiz. Diskriminazio modu hau hain barneratua eta normalizatua egon ohi da, ez bakarrik eremu instituzionaletan, baita gure sinesmen pertsonal eta kulturaletan ere, eta askotan zaila izan daiteke onartzen. Askotan modu sotilean adierazten da, naturaltzat edo normaltzat jotzen diren praktika kultural, politiko eta ekonomikoen barruan sartzen baita. Adinkeria 3 dimentsiok osatzen dute eta elkarrekin lotuta daude, ur-jauzi bat balitz bezala. Lehenengo dimentsioa kognitiboa da, pentsamenduek, ideiek edo sinesmenek osatzen dutena. Hauen xedea pertsona talde bat denean estereotipoaz hitz egiten da, eta hauek positiboak edo negatiboak izan daitezke. Estereotipo positiboak mito idealizatuak dira, adibidez, adinekoak pertsona arrazionaltzat hartzea, zuhurrak eta zentzudunak direla pentsatzea izan daiteke. Eta aldiz, estereotipo negatiboak interpretazio negatiboak dira. Eta adibide gisa jar daiteke, adinekoak beti gaixorik dauden pertsonak direla pentsatzea, pobrezia edo gaixotasun mentalak izaten dituzten pertsonak direla. Bigarren dimentsioa afektiboa da. Hau, gizarte talde baten aurrean edo pertsona baten aurrean agertzen diren sentimenduak edo zirrarak dira. Aipatzekoa da, hauek haurtzaroan sortzen hasten direnak direla. Eta azkenik, 3. dimentsioa dugu, non ideiaren eta egoera emozionalaren ondorioz agertzen diren jokabideak dira. Hau da, diskriminazioa. Bai, hori da, adinkeriaren osotasuna kontuan badugu, hau da, bere 3 dimentsioak ondo aztertzen baditugu, esan genezake edo nork izan dezakela adinkerirako joera. Honek garrantzi handia hartzen du osasun arloko ikasleei eta profesionalei buruz hitz egiten badugu. Izan ere, gaur egun osasun profesionalek biztanleriak arreta egokia lortzea baitute helburu. Eta hauen artean, portzentai altu batean adinekoak aurkitzen ditugu. Egoera hau gaur egun bizitzen ari garen, aldaketa demografiko baten ondorioz ematen ari da. Izan ere, osasun langileek urte hauetan tratatuko dituzten gaixoen artean gehiengoak 65 urte baino gehiagokoak izango dira. Gero aipatzekoa da ere bai, adinkeriak praktika profesionalean praktika diskriminatzaileak sorrarazten dituela, eta hauek ondorio negatiboak dituztela adinekoen osasunean. Adibide gisa jar daitezke pazientearekin eta familiarekin osasun komunikazio desegokia izatea, infradiagnostikoak izatea, gutxiegi tratatzea, ikerketetatik baztertzea adineko pertsonak, adinekoari ahotsa goratzea beharrik gabe, edo hauek haurrak balira bezala hitz egitea. Egia esan, ekintza eta jarrera hauek tratu txar moduan antzematea zaila da, oraindik ere kulturalki onartuak baitira. Garrantzi bera du osasun zientzietako unibertsitate ikasleek zahartzaroari eta zahartzeari buruz duten ikuspegia eta pertzepzioa ezagutzeak. Izan ere, etorkizunean haiek izango baitira adinekoen zainketen zutabe. Horrexegatik, hau izan da nire ikerkuntzaren abiapuntua. Ikerlan honetan, lortutako emaitzek 2 erantzun eman dizkigute. Alde batetik, osasun zientzietako ikasleen artean adinkeria badagoela, naiz eta maila txiki batean izan. Hau da, estereotipo negatibo eta aurreiritzien presentzia txikia badago osasun zientzietako ikasleetan, naiz eta gradu batzuetan, beste batzuetan baino gehiagokoa izan. Eta beste alde batetik, emaitzak adierazi digutena zera da. Estereotipo negatiboekin eta aurreiritziekin erlazionatzen ziren faktoreak desberdinak zirela. Estereotipo negatiboekin erlazionatzen ziren faktoren artean, gradua, jarduera fisiko moderatua, kontaktu mota eta gaur egungo ikuspegiak agertu ziren. Graduari dagokionez, fisioterapia graduko ikasleak izan ziren estereotipo negatibo gutxiago izan zituzten ikasleak, bai erizaintza eta medikuntzako ikasleekin alderatuta. Jarduera
fisiko moderatuari dagokionez, 3 egun arte jarduera fisiko moderatua egiten zuten ikasleak izan ziren estereotipo negatibo gehiago izan zituztenak, inoiz ez eta 3 egun baino gehiagoko jarduera fisiko moderatua egiten zutenekin alderatuta. Kontaktu motari dagokionez, familia kontaktua edo familia aukera bere baitan zutenak izan ziren estereotipo negatibo gutxien izan zituztenak, lana eta voluntariotzako aukera bere baitan zuten aukerekin alderatuta. Eta azkenik, gaur egungo ikuspegiari dagokionez, ikuspegi ona eta oso ona zuten ikasleak izan ziren estereotipo negatibo gutxien izan zutenak ikuspegi txarra zutenekin alderatuta. Aurre iritsiei dagokionez, ikasturtea, gradua eta haurtzaroko ikuspegia izan ziren hauekin erlazionatzen ziren faktoreak. Ikasturteari dagokionez, 2019-2020 ikasturteko ikasleak izan ziren estereotipo negatibo gehien izan zituztenak 2020-2021 ikasturteko ikasleekin alderatuta. Graduari dagokionez, hemen ere fisioterapiako ikasleak izan ziren aurre iritsi gutxien izan zituzten ikasleak erizaintzako eta medikuntzako ikasleekin alderatuta. Eta azkenik, haurtzaroko ikuspegiari dagokionez, ikuspegi oso ona zuten ikasleak izan ziren estereotipo negatibo gutxien izan zituztenak ikuspegi ona eta txarra zuten ikasleekin alderatuta. Hiru dira planteatzen diren erronka nagusiak. Alde batetik, zahartzaroaren inguruko estereotipo negatibo eta aurre iritzien gutxitzea, zahartzearen eta adinekoen ikuspegi errealista lortzeko. Horretarako, funtsezkoa da zahartzaroaren inguruko estereotipo negatiboak eta aurre iritziak murrizteko, bai hezkuntza eta prestakuntza programak indartzea EHUko gradu desberdinetan. Beste alde batetik, belaunaldien arteko kalitatezko harremana eta kontaktu intergenerazionala areagotzea. Horretarako, osasun zientzietako ikasleen artean egiten dituzten praktikak erabiltzea gomendatzen da. Eta azkenik, ikasleei eguneroko bizitzan ohitura oso zaungarriak sustatzea. Hauek, bizitza osoan mantentzen dituztenak, autopertzepzio hobeagoa izango baitute eta horren ondorioz ikuspegi positiboagoa bizi zikloko edozein arotan. Funtsezkoa da ikergazte bezalako topaketak egotea. Alde batetik, ikertzaile gazteek egindako lan guztiei ikusgarritasuna ematen baitie. Eta ikertzaile horiek beren ikerketa arloak ikusarazten baitituzte. Eta beste alde batetik, uste dut garrantzitsuena dela euskaraz egindako ikerketak ikustaraztea. Uste dut plataforma horretan mezu oso garrantzitsua ematen dela. Alde batetik, gaur egun euskaraz ikertu daitekela eta gaur egun euskaraz ikertzen ari garela.